Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, maiatzaren 7 dugu gaurkoa, astelena, eta gaurkoan Patxi Urrutiaren kolaborazioa izango dugu gaurkotasuna komentatzeko. Gai asko izango ditugu mintzagai, beti bezala, baina gainera hauteskunde orokorrak izan ziren orain dela 2 aste berarekin egondako aste horretan, baina berarekin egon ondoren. Orduan, horri buruz luze hitz egingo dugu beste aferen artean. Ez da elkarrizketa bakarra izango, gero beste hori elkarrizketa baino gehiago kolaborazioa baita, baina elkarrizketa bat izango dugu horren jarraian. Jose Mari Uztarroz izango da gurekin, Idiazabal Gazta ICAP-den lehendakaria eta gaztaren sasoi berriari buruz hitz egingo digu. Ofizialki bihar hasiko da, baina hasi daitekeela esan da, gero xehetasun guztiak. Eta saioari gaur bukaera emateko artearen ibilbidea izango dugu, konkretuki Sarasate pasalekuan Iruñean ikusgai dagoen argazki esposizio bat. Indiako Anantapurreko eskualdean landa eremuetako emakumezkoen iraganeko eta orainaldiko egoera irudikatzen dute argazki hauek. Gero ikusiko duzue esan bezala programaren amaieran. Orain has daitezen gaurko efemerideekin. Bi jaiotzei buruz hitz egingo dugu. Hasteko Kristaurreko 427. urtean, Platon, Grezia klasikoaren garaian filosofo eta pentsalaria izandakoa sortu zen. 1854an bestalde, kasu honetan Iruñean, Arturo Kampion idazle, euskalari, abokatu, historialari eta politikaria jaio zen. Titularrak utzi dizkigun maiatzaren 7ak. Gaur Iruñeko udalean minbiziaren aurkako 6. martxa aurkeztu egin da. 2019 urteko Bianako printzea saria irakaslea, idazlea eta divulgatzailea den Tomas Hierrok jaso du. Honen bitartez, ikerlari moduan hezkuntza eta kulturarekiko izandako konpromesua aitortu zaio. Usue Barkos Nafarroako presidenteak zailtasun gehien dituzten kolektiboetara gerturatzeko izan duen bokazioa aitortu edo azpimarratu egin dio. Lanbide Heziketan izena emateko epea zabalik daia da. Zer ikastearen gainean zalantzak dituzten ikasleek, zentroek eta familiek nora gida berria erabili dezakete. Aste honetan gidatzerako orduan izan daitezkeen distrakzioetara bideratuko da trafikoko kanpaina. Maiatzaren 12 arte foruzaingoak, Guardia Zibilak eta Erkidegoko Nafarroako tokiko poliziek kontrolak egingo dituzte. Iruñeko udalak euskararen ordenantza onartu du. 2016an gertatu ziren Altsasuko liskarrak, baina ondorioak gaurkotasun gaia dira. Altsasuko gazteetako 3 urtebete baino gehiago daramate preso, gainontzeko 4 2 baino gehiago. Jarraitu ezagun egunkarietako azalak birpasatuz, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian Diario de Navarrak egindako galdeketa baten emaitza ipini dute. Hurrengoa, Navarra Suma eta PSN-ren arteko itun bat eta laukoa berriro ere editatzea babes gehien dituzten aukerak dira. Azaleko argazkian Mark Knopfler musikaria ageri da Nafarroa Arena aretoan. Izenburu hau dago azpian, mitoa den gitarra bat arenan. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau irakurri daiteke. Zerbitzu sektoreak 10 urtetan eman den okupazio handiena erregistratu du. Azaleko argazkiak hainbat pertsona korrika erakusten ditu Xabierreko gaztelua atzekaldean dutela. Gazteluaren konkista lasterketa da. Izenburu honek laguntzen du irudia. Mekleodek gaztelua hartzen du. Australiarra da garailea. Gara Hungariko lerroburu nagusian mugarik gabeko ekimen anitz batek neofasismoari erantzuten dio. Azaleko argazkiak Hego Afrika erakusten du.
Bihar hauteskundeak izango ditu herrialdeak, maiatzaren 8an, izenburu hau irakurri daiteke. Hego Afrika 25 urteko bidea neurtuko duten bozen aurrean. 25 urte urren horrek apartheideri egiten dio erreferentzia. Hedabide euskaldunekin amaituko dugu eta gaur astelena denez ez da berria egunkaririk. Hortaz, zuzenean Euskal Herria Erratiko webgunera joko dugu. Sartagudan memoriaren egunean fusilatutakoentzat justizia eta aitortza eskatu dituzte. Hori da lehendabiziko albisteak dioena. Ondoan beste bi berri. Errepidean arreta galtzeak ekiditeko kanpaina martxan. Azpian herrien arteko besarkada irudikatu dute fasismoaren eta gorrotoaren aurrean. Iruña herriko agenda, goazen. Maiatzaren 12 arte kondestable jauregiak Nafarroa oinezaren gaineko erakusketa hartuko du. Artea oinez 2 puntu izan argi. Argia ikastola da aurtengo oineza hartuko duen zentroa, eta esan bezala ikusgai egongo da erakusketa ibiltari hau Iruñean maiatzaren 12 arte. Maiatzaren 18 arte bestalde Zitadelaren barne Inside Out proiektuaren baitan 6 elkarteak eta Iturrama BHIk egindako erakusketaz disfrutatu daiteke. Maiatzaren 12 arte Nafarroako 104 taberna ezberdinek kroketaren 3. astea ospatuko dute. Gaur arratsaldeko 7:00 karrikiri dendan eta maiatzaldiaren baitan erabileraren aroa 2 puntu begirada bat Ipar Euskal Herritik deritzon hitzaldia eskainiko da. Bukatzeko bihar arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan eta Antzerki Aroa 2019 ziklo edo programaren barne manifestu bat deritzon obra taularatuko da. Sarrerak 8 euro balio du. Goizan lanbroa eta lainoa agertu dira. Zeruan laino gutxikin egongo da ondoren eta arratsaldean erdi mailako lainoak eta goi lainoak ugaritu egingo dira. Norabidea aldakorreko haize ahula ibiliko da, arratsaldean ipar-ekialdetik finkatzen joango da tarte biziekin. Temperatura maksimoak asko igoko dira, izoz txiki egingo du. Astearte goizean lanbroa, zerua tarteka lainotxoa agertuko da, erdi mailako laino eta goi lainoekin. Arratsaldean lainoak ugarituz joango dira oso lainotxu geratu arte. Egunaren bigarren zatian euri txiki egingo du bereziki arratsalde gauean. Hego-mendebaldeko haizea ahul bizi ibiliko da. Egunaren amaieran hego-mendebaldeko haizea indartu egingo da, bolada gogorrekin mendebaldean. Temperatura minimak nahiko edo nabarmen igoko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Joan gaitezen Iruña herriko berriekin. Lehendabizi Barainaingo albisteak. 2018-2019 ikasturtean zehar Euskara lantzen ari duten edo ikasten ari diren hoiek diru laguntzak eskatzeko aukera dute. Eskaerak aurkezteko epea maiatzaren 31an amaituko da eta informazio guztia eta bestelako xehetasunak udalaren weborrian zintzilikatu dira, beraz interesatuek araio dezakete. Berri gehiago, aurtengo festei hasiera emango dien txupinatzoa jaurtiko duen pertsona edo taldea aukeratzeko garaia da. Edo gutxienez, hautagaien proposamenak egiteko epea zabalik da. Zehatz-mehatz maiatzaren 12 arte, hiritarrak hartzeko bulegoan egin ahal dena. Elkarte, erakunde edo 10 pertsonen babesa duten bizilagunak aurkeztu daitezke. Egin dezagun aurrera, Barainainekin jarraituz, jaien gaineko beste erabaki bat hartzeko epea ere badelako. Bestak iragarriko dituen kartela hautatzeko hain zuzen. 3 dira proposamenak. Barainaingo jaietara dantzatzera etorri izenburua daraman bat alde batetik, 20.000 arima festa bat deritzon beste bat bestetik, eta azkenik 3. aukera txupinazoaren itzalpean deritzon lana edo obra. Udal weborrian ikusi daitezke 3 proposamen hauek eta hor bertan ere botoa eman daiteke maiatzaren 13 arte. Jaiak edo bestak baino lehen hauteskundeak iritsiko dira maiatzaren 26an. Maietako kideak nortzuk diren kontsultatu daiteke dagoeneko
nanaren zenbakia erabiliz sedeelektronika.barainain.es webgunean edo 012 telefono zenbakian. Udaleko hiritarrak hartzeko bulegora ere jo daiteke fisikoki. Barainainekin amaitzeko, Barainengo haurreskolan onartutak eta kanpo gelditu direnen behin-behineko zerrenda ezagutzera eman da. Udal web orrian zintzilikatuta dago. Egin dezagun aurrera Iruñerriko albisteekin, Beriain. Diru laguntzen deialdia eginda Beriainen, zehazki kirol eta kultur ekintzei zuzendutakoak. Jarduera mota hauek 2019 urtean zehar garatu eta sustatzeko izango dira subentzioak. Honen barne euskara, berdintasuna, gazteria eta hezkuntza bezalako arloak sartzen dira. Eskariak maiatzaren 12tik maiatzaren 15 arte aurkeztu daitezke eta baldintzak, oinarriak eta bestelako informazioa udalaren web orrian argitaratu da. Arangurenen txanda. Udaberrian nabaritzen da Arangurenen, izan ere maiatzaren 18an Arangurenek landarenganako liluraren nazioarteko eguna ospatu egingo du hilabete osoan zehar. 18an da eguna, baina hilabete osoan zehar ekintza ezberdinak izango dira. Lehendabizikoa maiatzaren 11an. Arratsaldeko 5etan orkideak ikusteko ibilaldi gidatu bat burutuko da. Hurrengo hitzordua maiatzaren 15ean izango da eta esan bezala ez dira bakarrak izango. Egitarau edo programazio osoa udalaren web orrian zintzilikatu da. Arangurenekin amaitzeko Lino Otano Musika Eskolak matrikulazio epea ireki egin du. Ikasle horiek maiatzaren 16 arte berritu dezakete matrikula, berriek maiatzaren 20 arte. Informazio gehiago udal web orrian 944-441-623 telefono zenbakian edo dirección.m.aranguren@gmail.com posta elektronikoan. Jarraitu ezagun Antsoaingo berriekin. Euskarazko literatura eta irakurle kopurua sustatzeko xedearekin, maiatzaren 31 arte igo programa burutu egingo da. Liburutegi publiko eta liburu dendek elkarrekin antolatutako edo prestatutako ekimena da eta bere izen osoa igo 2 irakurri gozatu oparitu da. Kanpaina honek hurrengo funtzionamendua du. Lehendabizi plazako liburutegian, euskarazko edozein liburu maileguan hartu beharko da. Irakurri liburu hori eta itzultzerakoan fitxa labur bat bete eta erosketa txeke bat eskuratuko da horren ordez, beherapen bat suposatuko duena. Gero adostutako liburu denda edo saltoki bateko edozein liburua hartuta beherapena aplikatu egingo da. Informazio gehiago udal web orrian. Amaitzeko goazen Iruñera. Iruñeak badu dagoeneko Sanferminak iragarriko dituen kartela. Uztailaren 6arekin amestu nuen atzo izenburua daraman lana bilakatu da aurtengo garailea. Edurne eta Intabalda da autorea eta azkenengo urteetako boto emaile kopuru handiena izan duen edizio honetan boto gehien jaso dituen obra edo lana izan da. Horregatik bihurtu da irabazle noski. Berri gehiago Iruñean eta honekin amaitu egingo dugu. Pasa den astean maiatzaren 3an zehazki Iruñerriko udaltzaingoaren egunean kondestable jauregian errekonozimenduen banaketa egin zen. 30 aintzatespen inguru eman ziren, zehazki 26 jendaurreko esker on eskinitako zerbitzuagatik edo lana burutzeko hartutako arriskuengatik. 3 domina Xavier Martínez Zizur nagusiko udaltzain buruari, Miguel Ángel Zuasti Barainengo udaltzaingoko lehen mailako udaltzaina denari eta Alfredo Ondarra Nafarroako gobernuko barne zuzendaritza nagusiko segurtasun koordinazioaren atal burua denari. Esker honeko plaka bat ere banatu zen Belen Santa Maria Nafarroako probintziako trafikoko burua denari eta zerbitzu goraipagarrien plaka bat Pedro Zúñiga Atarrabiako udaltzain burua denari. Guazen pasomatera Patxi Urrutiari lehendabizi eta kolaborazio gaurkotasun gaiak komentatu ondoren, Jose Mari Ustarroz izango dugu
Idiazabal Gaztaren sasoi berriari buruz hitz egiteko. Maiatzaren 7 dugu gaurkoa eta gaurkotasuna komentatuko dugu Patxi Urrutiarekin. Arratsaldeon. Baita zuri ere? Zer moduz? Oso ongi, eta zu? Ongi. Ederki. Beno, hauteskundeak izan ditugu orokorrak. Ze nolako, ze iruditu zaizu izan diren emaitzak? Bueno, pues alde batetik beti izaten dituzte bereizgarri batzuk hauteskunde guztiak, eta horreikoan nik uste dut importante izan dela parte hartze kopurua, ez? Jende asko ganda boto ematera. Gero bertze aldetik hor, egonda eztabaida bat, eskuina, ezkerren kontra edo oso markatua, gehien bat, Vox hor zegoela, eta inguru hortan denek diskursoa nahiko reakzionarioak egin baitituzte eskuineko taldeak. Alde horretatik ere, nik uste dut, zerbait berezia izan dela eta horren emaitza garbian izango litzateke, eskuinaren kontra soeri boto ematea, boto utila edo, horre gondelare tartean, nik uste dut, eta horren ondorioz, zuek kristuin emaitzak izan ditu. Badaude bertze talde batzuk ere oso emaitza honak izan dituztenak, Euskal Herrian eta baita Katalunian ere, azpimarratzeko, RC, Pujolen taldea ere ongi atera da, hemen PNV ongi bildu bikoiztu egin ditu zituenak. Nik uste dut talde horretatik oso interesgarri. Beste gauza bat azpimarratzeko izango litzateke, bai nazionalitate historikoetan Katalunian eta bai Euskal Herrian, botoa ematerako orduan ere beste mundu bateko taldeak direla edo marrazten da nolabait, ez? Ikusiz gehien bat, bai batian eta bai bertzean ere, PP desagertzear dagoela, Nafarroan hemen 3 taldeak egin eta UPN hor dagoela eta oraindik ez, baina edozein momentutan ere beherakada izango dute. Baina espazioa dute ere izan dute emaitzetan. Bai, baina eta kusiko dugu zer pasten den hemendik aurrera ere hoiekin, eta alde horretatik nik uste dut, puntu asko badaudela hola bereziak izan direnak oraingo hauteskunde hauetan, gandeko hauteskundetan. Bai, esan diteke ezkerraren garaipen nabarmena izan dela. Bai, nik uste dut argia, bakarrik gero zer den ezkerra eta gero ulertu beharra, ez? Eskemen berehala edonori erraten zaio ezkerra, naiz eta bere denbora guztian eskuineko politika egiten ari badare. Bai, PSOE-ri buruz ari zara. Adibidez, bai. Bai, baina asko ez dela izan, lortu izan duen garaipen hori, bai, esan dut lehen ezkerra orokorrean, aipatutako RC hor dago, bildu, baina bere kasuan, 3 eskuinen gailendu egin da. Bai, baina, hor gaude, ez da oraindik deus erabakia, zer pastuko den hemendik aurrera, eta ikusiko dugu momentu batean bazirudien hemen ezkerraren kontra animeleko esia altxatu bar genuela, eta gertatu dena da biharamunean nahi dute prezizki orain arte txaiak zituzten horiekin adostu zerbait edo horiekin lanian aritu beren politika aurrera ateratzeko. Orduan, orain ze gobernu aukerak ikusten dituzu? Ez dakit zein izango den, baina ikusten dut alde batetik zein nahi duten beraiek soek argi irakutsi du, nahi duela berak bakarrik edo berak eskuinarekin nolabaiteko akordio bat, zertaz? Azken finean, harrigarria izan zen gau hortan bertan, non atrazen Patrizia Boteunzuk gau hortan edo biharamunean agertu zen erranez, Ciudadanosekin egin behar paktua. Gu biztanle arruntak, boto ematen ari gara, norbait aukeratzeko, eta gero Andre batek, banko bateko buru den persona batek, ark markatzen du zer nolako paktuak egin behar diren biharamunean, baina hau ze demokrazia mota da. Persona batek naiz eta diruduna izan, berak markatzen alba du zer nolako politikak egin behar diren urrengoan, ez? Horrek erakusten du pixket nola dauden eskuineko eta soe erabidea handiak dituzten eta baliabidea handiak dituzten hauteskundeen eztabaidetan, gero zen olako jarrerak hartzen dituzten, ez? Nik uste dut tamalgarria dela horrelako demokrazia
triste batean bizitzea, ez? Berak egon beharko zuen isilik eta berak bere iritzia eta nerea berdin balio beharko zuten. Baina azken finean nola beraiek dirua ematen dieten eta laguntzen dituzten eta erosten dituzten eta horiek markatzen dute nola baita politika. Eta nik uste dut hau ere azpimarratzekoa dela, gehien bat beraien ja lotsagabekeria argi uzten dutelakoz lehenengo momentutik. Eta, bueno, pues uste dut gainera errespetua behar dugule biztanle guztiok, azken finean gure botoa bertzenak bezain eta gure iritzia bertzenak bezain baliotsuak beharko luketelako. Gainera ipatu duzu parte hartzea ikaragarria izan dela aurtengo hauteskunde hauetan, eta hor ikusi daiteke gizarteak parte hartu nahi duela politikan, ez? Bai, klaro, gizarteak nahi du, konturatzen da zer den, bakarrik gertatzen da, bueno, mesfidantza handi bat badagoela, oraintxe bertan, ikusten duzu ora. Soeren nahikeria izango litzateke Ciudadanosekin oraiek zerbait adostea. Bueno, kanpaina guztian egon dire zer nahi erranka Podemosen kontra. Jendeak galdu egiten du, perspektiba galdu egiten du, bueno, ze gertatzen ari da hemen? Ze gertatzen ari da hemen? Bueno, pues orain arte, hauek ziren oso gastuak. Gaurtik aintzine dire oso onak. Bertxeekin, bueno, ezkerti harta arrelako adierazpen batzuk egiten zituzten, eta sozialistak egiten zituztenean, bazirudien, pues ezkertiarrak ziela, baina bukatu bezen pronto, ez dute deus nahi ezkerreko taldekin, bertzaldera. Jendeak hor galtzen du ilusioa, azken finean, eta karo, gero edu da botin Andrea, erran, be autore, pues azken finean hartu duzu, baina nire botoak edo nire bozka zertarako balio du, edo nire itxiak zertarako balio du, azken finean nire gainetik pasten balin badira. Bai. Azkenean, momentuz badirudi ez direla, ikusiko dugu oraindik denbora dago, baina errepikatuko aurrekoetan bezala. Begira, zoritxarrez seguraskire neurri handi batean izango da bankeroak markatzen duten hildoa, bankeroak eta IBEX 35ko jendea markatuko duten hildoa, eta hortik segituko dute, eta hori da pena, zer nahi dut gaurko egunean beharko zen, zuzenki bertze politika bat egin, bertze politika errai dut, ezker politikarekin aurkeztu dire hauteskundetara, gainera ez dute deusik egin, torritzaile bere kabuz, ez? Hoi bertze gauza bat da. Vox egon dugu esan da horre du, zen maitzak izan dituen, baina egunero hainbertze telediario dekitzen ziren Voxekin. Bai. Vox da bertzek egindako podoriak eta egindako nahasteko eta ez da izer egiteko, ez? Baina izan dire nolapaitere paiaso batzu beste zerbaitetarako, baina, karo, establishmentek eman die laguntza osoa. Azken finean badakizu edabide zen olako podoria daukaten eta hainbertze telediario ikusi dituzu Voxekin irikiak. Eta karo, nolabaitere animeleko laguntza izan dute alde horretatik botoak eskuratzerako orduan. Baina esan bezala hori, hor dago, jendeak bere ahotsa ipini nahi izan du, ezkerrak garaipen nabarmena izan du, hor esan duzu bildu dago, RC ere hor sartu da, eta hor ere ikusi daiteke gizarteak posizionatu egin dela adibidez independentismoaren... Bai, Euskal Herrian eta Katalunian erabat modu desberdinen aritu da, ez? Nik uste dut, hemen PNV gora gain du, Bildu gero gora egin du. Nazionalismo, bai. Gasteizkoa izan da hoi trofeo berezi bat, ez? Bai, bota. Azken finean, PP gor gehiengo absolutua lortzen zuela orai dela urte batzuk, ja desagertzea ardoa, ez? Nafarroan ere badago bertze gauz bat oso bitxia, zeren eta UPN sortu zen hemen Nafar foruak eta Nafar entitatea babesteko eta entitate beresi bat hemen izateko Nafarrak eta orduen etzioten erte Nafarroko autonomia estatutua baizik eta recuperación foral edo nolabaitere bertze izen bat ematen zioten eta erraten zuten gure eskubideak konstituzioaren prekonstituzionalak zirela. Eta ideia horrekin eta foruak defenditzeko ideiakin sortu zen. Eta ze gertatu da gaur non baitere behar zutelako hautetxiren bat lortu, usarlu dute dena. Eta orai talde horretako jendeak ari direrte Nafarroa bertze edozein provintzi bezala dela. Ez duela, eta iba diez, baina ez dizu, baina UPN zen hoi bakarrik, ez zuen bertze ideologiari, goizuen bere ideologia. Eta hoi saldu du. Hiler plater baten truke, ez duzu, bala, letxe, baina hau zer da, zen olako munduan bizi gara, ez? Eta hori dugu aurrean daukaguna, eta horren aurrean daukagu orai, horrengo hauteskundeak, Nafarroan nik espero dut horren inguruan,
eztabaida sakon bat eginen dela, ikusteko, bueno, pues, zer nahi dugun, edo zer proiektu daukagun, edo politikan zerbait defendatzen balin badugu, praktikara eramaten balin badugu, edo bestean zobe dugu isiltzea, isil-isilikekon gure etxetik atragabe. Baina zintzotasun pixka bat ere eskatu behar zaie politikariei, hauteskundeen inguruan egiten dituzten promesak eta gero aurrera eramaten dituzten kezkak eta. Hurrengo hauteskundei begira, polemika piztu da Puigdemont aurkezteko eskubidea duen edo ez Puigdemontek. Mira, nik uste dut, nik uste dut, jende askok ere uste dugu, hemen krisi sakonian dagoela Estatu Espainiarraren demokrazia. Legitimitatea, ez daukate legitimitaterik, ikusi dugu zenolako ustelkeriak izan diren PP-ren barruan, ikusi dugu erregea zenolako gure mozkorra nola dabilen, zenbat diru lortu duen inork ez dakien zein lekutik, erre dut, pixkanaka garen da, dena, azaleratzen eta ikusten ari gara dena, ez? Eta, karo, horren inguruan dago krisi sakon bat, eta krisi sakon horren emaitzak dire, ondorioak dire, lortzen ari dire emaitzak, eske Kataluniakoa nola baitere, jarri zuen hankazgoiti dena. Baina, ze gertatzen da? Gertatzen da, demokratiko hauteskundein ondorioz, beraiek kudeatu nahi zuten herrialea, ezin dutela horrela egin, inork ez duelako zortan sinesten, eta orduan, edo beraiek ez dutelako podorerik hor aritzeko. Eta orduan zer egiten dute? Dena judizializatu nahi dute. Galtzen dutela, hemen Nafarroan, badire inbertzelege onartua parlamentuan, noletzain interesatzen judizializatu. Eta nola juez guztiak daude postu baten atzetik, eta bakarri pensatzen dute beren etorkizunean justizia banatzearen ordez, pues hola dago, eske gaurko egunean epaileek badirudi nahi dutena ez da justizia, nola baitere justizia edo legeen barruan dauden gauzak aztertzea, beraien kezka hondiena badirudi dela, nik igotzeko zer nolako gauzaran behar dut, edo hau nola ez den gurea nolako zigorra jarri behar diot derrigorrez, ez? Eta Pujolekin egiten ari direna, astakeri hutsa. Zerengatik, orain txentzuten nuen, zenbaitzuk ere badaude egoera hortan egon direna bertze zerrendetan, bertze hauteskundetan, ez dute duzegin baina. Daude bilatzen janon epaile guztiak dituzte beresku, egite duten nautena. Legeak asmatu, legeak edozein gauz etxaiak desegiteko. Eta hemen ere Pujolekin saiatu direna da, norabetere, uste dute beraie badutela eskubidea nahi duten egiteko, baina beraie beharko lukete jakien beraie legeak aplikatzeko bakarri daudela. Ez da kasua, baina badirudi Pujol berriz ere, Pujol eta bere lagunak, garaile aterako direla, zorionduko ditugu eta beraiekin poztu egingo gara. Azken finean, epaileak hasi beharko ditugu, epaile gure tartetik baztertu zerengatik bezenaz, ez gara kartzeletatik aterako. Bai, hor jarraitzen dutelako preso politikoak. Preso politiko jarraitzen dute, atzo gainera, hor Katalunian izan genuen, ez da inongo lehengo konzentrazio kanpo baten inguruan egindako omenaldi bat eta, hori izan zen liskarra, baina nor da zueko justizia ministra errateko Katalunian ez dagoela presa politikorik? Zer daude bada Katalunian, baina ze demonio da? Horlako keinuak egitean gainera horra arrotasunez, hori da ezkertiarra izatea? Edo zer egin dute bada bertze horiek delitu horregoteko? Begirazazu, hemen hau oso polita da zerengatik orai ganden hastean pastu dena kontutan hartzen bali dugu. Hor, hemen estatu golpea prestatzen ari zirela, ez dugu ikusi ez tiro bat, ez arma bat, ez militar bat. Eta horrei berriz, atzerriko ministroa hain demokrata bera, ganda gure enbasada, Espainiako enbasada Venezuelan utzi die fatxa guzieian atzeko, presaurrekoak egiteko, eskubide internazionalaren kontra joanez, berdin zaiarre dut, Venezuelan tiroka aritzea, kalean, jendeak hiltzea, estatu golpe bat antolatzen ari direnean, horiek agurtu eta lagundu egin behar dire, eta hemen adierazpen bat egin zutenak eta botuak eman zituzten batzuk, horiek berriz legezkanpo daude eta horiek zigortu behar ditugu behar ditu. Baina, por favor, baina hau zer da, Ze kontradizio ikaragarriak badauden batetik bertzera. Gauz baterran, kontrako egin,
nire lagunarekin legeak hau erten du, nire lagunarekin legea hola interpretatzen dut, eta kitxo. Bai, Venezuela, beste gaurkotasun gai bat, zuk esan duzu, bai, hor babestuta Espainiako enbasadan, Guaido. Bueno, nik uste dut argi utzi duzula zure iritzia, baina nola ikusten duzu gaia? Pues oso gaizki, arras gaizki, oso zail, zertaz, pues, munduko podere handienak eta kapitalista handienak hor daudelako zorren atzetik, eta gainera hoi ez da, tripeko min bat bezala, pastilla bat hartuta pasten dena, hoi da, luzerako, betirako da, zertaz da betirako? Gasaz betea baitago lurpea. Eta, klaro, nola gasoi nahi dute, negozioi nahi dute eskuratu, inguru guzia, dena antolatzen dituzten gauz guzia, diskurso guzia, demokrazia guztiak, denak horren inguruan antolatzen dituzte. Eta, klaro, baina horrez dago eskubide, ez dago, gasa izango den biztartean, gasa behar dute. Ez da berzekezka, eta oide arrazoi bakarra. Horrengatik gaizki dago asuntuak, gainera ikusiz, inguruan herrialde guztiak Amerikarren mesedetan nola eri diren, eta Espainiako atzerri ministro, bueno, hoi bila da, ikaragarria horrelako zerbait egitea. Begira, eskubideen inguruan, atzo El Salvadorren manifak eta hildakoak izan ziren manifa batzutan. Badugu bertze kasu bat ere, Palestinaran, herenegu Palestinan hilabete batzuteko umea garbitu zuten. Eta bere ama haurdun zegoen, esperantzetan zegoen ere, hil zuten. Eta hoiekin harremanak oso ona, komertziala, diplomatikoa, demokrata morratuak juduak. Sionistak demokrata morratuak hortxe daude, buru belarri. Eta zuk usi duzu Espainiako atzerren ministroak adierazpenak egiten erranez ezko harreman komertzial guztiak moztuko ditugula edo eskatuz hauteskunde zintzo batzuk egitea edo, ez. Hiltzea libre da, baina sionistek egiten balin badute. Horai, jipoitzen balin badute terrorista batzuk hor kalean denak armatuak estatu golpe manei dutela, antidemokratak. Porque Venezuelako garaiko gobernua da antidemokrata. Hoi argi dago, ez dute inolako zalantzarik. Baina juduak, Netanyahu eta bere lagun guziak, hoi demokrata, baina gero erten duzu, politikariei jendeak hartzen du parte, ez du parte hartzen eske, horrelako astakeriek egiten dituen gizarteak, ez du konfiantza asko izateko gehiegi eskaintzen. Izan ere, hemen, Espainian bertan badago ere oraindik irekitak dauden zauriak, ez hainbeste, memoriaren egune izan da orain dela, bai, sartagudan izan da, eta hor ere omenaldiak egiten dira, baina oraindik polemika sorrarazten duen gaia da. Bai, begira, ganden astean, hori dela 10 egun izan ginen sartagudan, progreso agurtzen, progreso mangado izan daiteke azkeneko simboloetariko bat, 85 urte, bere familiko 12 lagun hildakoak, bere aitatxi alkatea hila, bere aita berari progreso izena jarri zuelako zera eraila, oso gizon argia eta oso borrokalari sutsua. Amalauan, Republika egunean berarekin egon ginen, bere egun hortan egiten diren ekitaldi guztietan parte hartu zuen, eta ja orduko arras gaizki zegoen, baina gizon fuertea. Eta orai agurtu egin genuen, joan zaiku hau ere. Baina, klaro, sartagudan oraindik omenaldiak egiten dire, baina oraindik ez da argitu sartagudan ze pastu zen, ez dire gauzoiek argitu. Baina bizkitartean, segitzen dute hemen justizia erabiltzen, jendia beldurtzeko, eta orai daukagu, bertze epaiketa bat, irailean hasiko dena, baina hainbertze abokatu eta urte bat eta desegintzela. Bai. Atzo, desagertutakoen orezko eguna. Eta oraindik bertze epaiketa bat abisetzen digute, eta gainera animeleko zigorrak eskatzen dituzte, 20 urteko zigorrak eta, baina, normal, inolako beldurrik sortzen ez duten jendeak dira, kalean da biltza espaldion, eta inolako arazorik gabe, baina nolabait ere, horren nahi dute mantendu makila alto, hor ikusiko dugu zuei ezkertiarra den edo, azken finean hemen, ez da gogoan izin duzun gaztea zarelakoz, baina nola erraten zen hori dela urte batzuk, salatu eta salatzen baduze, dena konpontu dezakegu. Gero, erten zuten, ez hil, eta ez baduze hil zen, dena eta desagertu da. Ez da ja
inolako itzulerarik. Eta orai, lehen bezen gaizki. Lau preso hurbildu dituzte, baina hurbildu, ez Euskal Herriratu, hurbildu, pixkat. Eta horrekin bakarrik, baina nola urte bat pasat, urte bat pasat, desagerturi, baina ja, zuetena, bai, aspaldion, eta oraindik gainera, horrekin segitu nahi dute, zu, 36, auzipetu daude, hor, baina, ze astakeriek egiten ari gara, guk, bere, hor, errenterin izan da gainera, nolapaitere, erakustaldi bat zen olako gauzak egin daitezken, hor jende berezia suertatu da, eta lan berezia egin dute, baina, denen artean, ari diren olapaitere, oraiko sufrimenduak eta garaitu nahirik, eta denek badutek arrankuratzeko, baina bai posteko ere, eta denen artean olapaitere, hoi nahi dute, baztertu nahi dute, beraiek agindu, hau dire frankismoaren hildakoak eta hoi izan dute beti referentzia politiko bezala. Eta uste dut, astakerie fuertea dela hoi, oraiko epaiketa, oraindik ere bilatu nahi bronka, bilatu nahi ezin egona, bilatu nahi injustizia, azken finean begirazazu, 4.000 kaso bat daude torturatuak, eta hori denak ere argitu beharko ziren. Eta azken finean, horiek ere badituzte eskubideak, eta ez dute arrazoiek, adibide bat, Tasio Erkizia, torturatu zuten, 30 egunez egon zen ubin, konorterik gabe, eta mekaboen diez, ez zuten ez da epailearen aurretik ere pastu, utzi zuten libre berehala, baina zuertu zu, horrako astakeriak, hemen askok eta asko sufritu dute edo sufritu dugu, eta ez da, hori dena konpondu nahi balin badire, bertze modu bat, bertze metodo batzuk lagundu behar dire, eta ez dire kasu, hemen eskaintzen ari direnak. Esan duzu, orain dela urte bat desegin zela eta maiatzaren 3an izan zen pasaden astean urte hurrena, baina gatazka oraindik gatazkak jarraitzen du. Bai, gatazka jarraitzen du, injustizia segitzen duen behinean. Ezke, normalean gatazka beti izaten da injustiziaren ondorioa. Injustizia, eta azkenien jende aspertu egiten da, eta aski du, ikusten du gauzak aldatzeko aukerak, eta eraten du, benga, goazen buru belarrien mendik lan egin behar dugu. Baina hauek erabiltzen dituzte aparatu judizial, aparatu militarra, aparatu ideologikoa, edabideak, denak erabiltzen dituzte, liskarra segitzeko, eta gehien bat menpekoak eta garaileak hemen azpimarratzeko, ez? Eta horrela, beraiek behar bada arroat egongo dira, baina horrela ez dira arazoa konpontzen. Bai, elkarbizitzaren alde ez dela egiten. Exacto, ez da inolako pausorik ematen. Bai, Altsasuko kasua ere hor dago. Oso polita. Atzo, kusinen prentsan agertzen zela Sevillako herri batean, Guardia Zibilek atxilotu zutela gizon bat, eta erdi erotu edo bazegoela ere, eta bat burukada bat eman, eta Guardia Zibil bati zuhurra utzi zion, eta bertziai beharrien atxiki egin zion. Eta, egun berean, kuarteletik pasata libre utzi zuten. Hoi gertatu izan balitz Alsasun, pentsa dazu. Horrek, 30 urte hori gutxienek egon beharko zuen kartzelian, eta lehenbiziko egunetik ja, hainbeste urtez kalera atera gabe. Baina nola Sevillan izan den, egun beteko asunkaia izan da, egun batean izan dute anatxilotuak aldaketak eta egiteko, baina ez da bertzeri pastu. Eta orduan erraten duzu, baina hau, Estatu Espainiara da, azken finean, ez nahian ere beraiek argazten digute hau Euskal Herria dela, hau bertze mundu bat dela. Ez dutela berdin funtzionatzen beraien legeak edo beraien nahiak edo beraien justiziak, Estatu Espainiarrian baden, edo Euskal Herrian balin bada, Euskal Herrian bertze gauza bada. Gu bertze herri bat garelako, beraiek marrazten dute gainera, gu bertze herri bat garela. Baina gizartea azaltzen da, orain esan dugu, parte hartzea izugarrizkoa izan da, eta kalera ere ateratzen da, hor mobilizazioak zehazki Altsasuko kasuan ikaragarriak. Ikaragarriak, nik ezautu ditudan handienak izan dire Altsasukoak, alde horretatik, pozik eta ongi egoteko modukoa gara, ez? Baina horre ikusten dugu adibidez, hor polizien montaje bat izan dela. Hor, ezkertiar bezala aurkeztu direnak hauteskundetan ikusten ditugu bertze aldean daudela, eskuin aldekoekin daudela. Zuk ez duzu ikusi PSOEkoik manifetan. Zenbait gainera adierazpen bat egiteagatik ere kaleratu edo espedientia egin diete PSOEren barruan. Altsasukoari buruz zerbait errateagatik. Eta hor gabiltza, zer egin behar dugu orai hemen? Hemen, urrengo gobernua zenbait zuen dute PSOErekin zerbait egin.
baina hemen esperientzia luz bat daukagu, hemen ez da UPN izan gastoa, hemen izan dira gastoak UPN PSN, batean bertziak hor elkarrekin aritu direlakoz beti, eta orai ere, oraiko lauko gobernu hontan, zue beti ez, gehienetan UPN-erekin egonda, ez da egon bertzekin batera, progresia, eta etzen ezkertiarra bada sober ezkertiarrare gobernua, baina pausu importante batzuk eman ditu, PSOE-ren borondatearen kontra, eta nahiaren kontra. Horrengatik, orai heldu zaiguna gainerare, nik uste dut ongi aztertu behar dugula zer ari garen jokatzen hemen. Ez delakotz tontakeria, eta soekin nahi dute zenbaitzu, baina soe behar dugu jakin, beti, aukeratuko duela, lehenetsiko duela UPN gainerako aldaketaren aldeko taldeak baino. Hoi ere argi izan behar dugu, eta guk argi borrokatu behar dugu gehiengo bat hemen lortzeko, baina orain arte laukoa izan den horren barruan, gehiengo bat lortzea aldaketaren alde egiteko. Ez garelako zido bertzinork aldaketan parte hartuko duenik, aldaketa txiki batean ere parte hartuko duenik. Maiatzaren 26an orduan hitzordu garrantzitsua. Oso garrantzitsua zergatik, Nafarroan orai hartu den bidea, 4 urte hauetan hartu den bidea sakondu daitekelakotz, horren emaitzen ondorioz, edo bertzeaz atzera animeleko pausoak egiten alko genituelakotz, horrengatik nik uste dut orain arte jendeak parte hartu bali medu, azkeneko Espainiar hauetan parte hartu bali medu, horreikoan askoz ere gehiago hartu behar duela parte, hemen jokoan dagoena, ez da bakarrik Madrilek agintzen duena, baizik eta gure inguruan izango dituena, gure inguruko kudeatzeko ditugun aukerak, sakontzeko, lantzeko, eta borobiltzeko, eta horrengatik jendea behar du parte hartu, baina behar du parte hartu gainera aldaketaren alde, aldaketa aldatzeko, aldaketa sakontzeko. Ez ditugu nahi lehengo kajan izandako lapurrak, ez ditugu nahi lehengo bertzina bezalako txuloak hemen gure inguruan. Gu behar duguna da herriaren alde lanian buru belarri txerat inolako eskupekorik eraman gabe lanean arituko den jendea, eta gainera zerbait lege edo aukeratzen direnean edo onartzen direnean jendearen onurarako izan daitezken legeak, ez naski gure kapritxo reakzionarioen dako, zer reakzionarioen alde. Eta hor, lan handia badugu egiteko, egun hauetan, hau dena azaltzeko, jendeari errateko, etorkizuna gure esku daukago, baina bultza dezagun, egin dezagun gure esfortzu txiki bat, parte har dezagun. Azken finean, aldaketa onerako, 4 urte hauetan erakutsi da egin daitekela, eta nahi beti ejemplu txiki bat bakarrik jartzen dut. Antzia dugu ja ospitaleko komedoretan ze gertatzen zen. Jendeak ezin zuen afaltzen, ezin zuen jan, horre ematen zuten bazkaria, hoi aldatu da adibidez, horrelako aldaketa unitz egin dira, eta oraindik askoz ere gehiago egin behar ditugu. Eta horretarako egun hortan botoa behar dugu, botoa aldaketaren alde. Eta 26ko emaitzek eragina izan dezakete ere hauteskunde orokorrak direla eta sortutako emaitzetan sortu daitekeen gobernuan ere. Bai, zalantzarik gabe izango dute zerikusia. Nafarroan igual ez hainbertze. Baina bai, eta gero, beste lekutan ere, eta hemen, bakizu, gero politikariek oso negoziatzaile dire, nik hau ematen atzu, zuk emaidazu bertze hau, ez? Eta horrelakoetan gero alkatetzak eta gobernadoreak eta diputazioko buruak eta Nafarroan gobernuare, horiek denak horregongo dira, eta horre ikusiko dugu zertan dagoen asuntua. Ez dugu komentatu, pasaden astean ere, maiatzaren bat izan zela, langileen nazioarteko eguna, eta oso interesgarria, alde batetik elako idazkari berria izan genuen hor, eta atzo egin zioten egunkari batean egin zioten elkarrizketa luze bat, Micheli, eta agertzen zen ere mobilizazioa bakarri balio zuela eta mobilizazioaren balioa goraipatzen aritu zen, eta hango diskursoan, labeko diskursoan ere, labeko idazkariak errantzuen, zertaz ez genuen egun bat greba orokorra egiten zenbait eskubiden alde, eta horrelako gauza, interesgarria alde horretatik hitz egin zutena. Orain oso interesgarriago izango zena, izan zen hitzetik ekintzetara pasten balin baziren, eta ja adosten zuten elkarrekin aurrera ateratzeko edo horrelako mugidak egiteko, ez? Zerren gaurko egunean jendea oso keju dago, ze baldintzetan ari den lanean, zenolako jornala dituzten, zenolako kontratuak,
Claro, hori denak aldatzeko patronalak ez du bihotzarik, diruak ez du bihotzarik, dirua badabil, eta gainera gaurko egunean gainera nola, dirua gehiena da espekulazioko dirua, ez du inolako bihotzarik, baina hori dena gainditzeko, etorri aurre egiteko, mobilizazio oso azkarra behar dire, gaurko egunean gertatzen ez direna, momentu batzuten edo zenbait gaietan, edo zenbait arlotan bai badago, baina askoz ere handiagoak eta sakonago beharko genituzke. Talde horretatik nik uste dut, diskursoak maiatzaren inguruan politak, interesgarriak izan direla. Horai gai garen, denen artean, azken finean horiek ez ditu gutzi behar bakarrik sindikatuen esku, beraiek jartzen aldire buruan, baina gainerako guzia parte hartu behar dugu. Eta hor, nahi balime dugu langileek aurrera pausoak eman, gure eskubidea defendatu, gure jornal duin bat bilatu, gure jubilazio duinak ere izan, hori dena nahi balin baditugu, beraiek egindako diskursoaren atzetik hanbarko genuke denek. Bai, lan baldintzen hobekuntzen inguruko eskaerak egiten edo aldarrikapenak egiten zirelako, baina baita pentsiodunak eta feminismoa bezalako gaiak edo generoen arteko berdintasuna hor zegoen. Azpimarratu ziren horiek ere bai, nik uste dut horiek ere oso garrantzitsuak, oso garrantzitsuak dira, bertze gizarte bat behar dugu. Gaurko gizartea bakarrik oinarritua dago kapitalismoan. Bakarrik dirutzan, diru, eta diruak ez du onuragarririk ekartzen, beharrezkoa dire minimo batzuk. Baina gizartea bertzen modu batera antolatu behar dugu, eta balioak persona batek beti duro batek baino gehiago balio du. Eta azken finean, antolatzerakoan jendearen onura bilatu behar dugu, eta ez nire negozioaren etekina. Bai, lehentasunen kontua da. Erabat, eta karo, kapitalismoa dagoen biztartean, begira, orain txein itzen pesatzen, orain dugu jubilatuen konzentrazioa izango dugu orain, eta oide pasten dena, ez da gure pensioen asuntua, ez da asunto bat dirua dagoen edo ez da negozioa, lapurketa egin nahi dutela gure pensioaren diruarekin, privatizatu behar dituzte beraien negozio egiteko. Eta karo, zubertzen duzu baina, hauek nola karaituko ditugu baina, da betirako borroka. Hauek kusi dut hor badutela, horiek hor txegongo dire, esperoan ja noiz lasatzen dugungo zerbait, hor atxikitzeko eta hor bilatzeko dirua eta gure pensioak nola piteri zorratzeko. Ez da egun batetik bertzera irabazten dena baizekin eta guia, defensa osoan, berzenz kapitalismoa gainditu behar dugu. Sistema bota behar dugu hankazgoitin ebalime dugu, lasai egin hoi eskuratua dugulako. Eta eredugarritzat hartu da zuen mobilizazioa, hor zaudete etengabe astelenero, eta ea lortzen den. Beti, adibide bezala jartzen da aldarrikapenetan bere espazioa izan zuen. Bai, orain behar dena da hori, emaitzak. Eta gero, behar denare pixkat, nolapaitere, gorai arte gertatzen ari dena, simbolizatzen ari gara, lau jubilatuen artean daramagun borroka. Eta borroka hau ez da guretako. Azken finean nire adineko jendeak normalean emakumeak kenduta, alargunak, baina nahiko jornal guk oso erretiro onak ditugu. Fabriketan haitu diren jendeak erretiro oso onak dituzte. Baina arazoa dago ondotik heldu direnak. Eta karo, hau ez da horrei jubilatu gauden hauen aldarrikapena. Hau da ondotik heldu direnak eta horrei gazteak beharko lukete egon. Zintzoki mugida guzietan eta hau bultzatzen, azken finean beraiei kenduko diete. Gurekin ja ez dira usartzen inbertze, gurekin hasiko ziren pixkak kentzen, baina urte gutxi baititugu oraindik bizitzako, hor kalte gutxi egingo genituzken ez, baina bertze gisako gaukaia ditugu, jende gazte beharko luke hor parte hartu. Bai, azkenean lehen esan duzuna, hor gelditu zarela diskurtsoetatik gizartea behar dela kalean egotea. Bai, beharrezkoa da mugitzea jakitea gainera inork. Eta hau ere inork ez du gure arazori konponduko. Guk behar ditugu, bertzeak laguntzaileak izango ditugu. Eta politikariak izan daitezke gure laguntzaileak eta horiek onartu egin behar ditugu, baina gehienetan politikariak dira gure etxaiak. Defendatzen duterakotz kapitala. Eta bertzenaz ikusi zer gertatzen ari dena. Inbertze ministro norak aten diren gero ate giratorio horiek eta nola dauden, ez? Horiek dena daude
kapitalaren alde, kapitala babesten, eta hemen bertzer gauza konpondu nahi bali ditugu, kapitalismoa hankazgoiti jarri behar dugu. Eta bertze iritzi batzukin, bertze printzipio batzukin gure gizartea antolatu, bertze eskubideak, bertze, bueno, dena. Maiatzaren 26an botoa emateko aukera eta bitartean baditugu egunak kalera ateratzeko eta gure eskubideak defendatzeko. Bai, guk adibidez, sasoiako taldeak manifa bat egin behar dugu, eta 6an den ostegun batez, oraiko epaitu behar dituzten oken alde. Eta, horrelain bertze gaien inguruan, kaleran egon behar dugu, bertze gizarte baten atzean egon behar dugu, hastia badugu, denbora badugu, baina jakinen gainean egon behar dugula, nahi balime dugu gure bizikalitatea mantendu, gure ongizatea mantendu, eta gure laguntasunare baketsu bat lortzeko, behar ditugu, bertze gizarte baten printzipioak behar ditugu gure ganatu. Eta, hortan arituko gara. Bai, eta horrekin geldituko gara ere gaurkoz. Ederki. Gaurkoan, eskerrik asko. Bai, zuri. Idiazabal gaztaren sasoi berria hasi eginda edo ofizialki bihar egingo du Napardin. Gaur Jose Mari Ustarroz, Idiazabal gaztaren lehendakaria dugu gurekin, xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, lanpetu xamarra egun hauetan, horrelako zerbait egiten delarik, baina, bai, pozik, demoraldi berri bat hasten delako, eta, gure gaztakileak eta artzainak, berriz hasten dirilako, beren usta jasotzen. Bai, hori da, hemen daukagu emaitza. Emaitza garbia, bai. Usain gozoz eta gero zapore gozoz dudari gabe. Bai, orain bere momentu gorena dela esan daiteke? Bai, hemendik aurrera. Begira, gure gazta esne gordinaz egina daulako, ardilatxaren esne gordinaz egina delako behar du gutxieneko 60 egun 2 hilabeteko sendakuntza. 2 hilabetekin dudari gabe ataraiteke merkatura eta jan dezakego. Baina bere egitako nortasuna eta Idiazabal gazta bati eskatzen diogun zapore berezi hori 3-4 hilabetetik aurrera. Orduan, hemendik aurrera. Hemendik iraila beti arteo egongo da nik uste modu hoberenean. Dastatzeko, gozatzeko eta honen ondoan ardotrago bat edo da. Bai, laguntzeko. Bai. Espiritua pozteko. Hori da. Dastatzeko orduan momentu bikaina eta izan ere ekarri duzu hemen dastatzeko, balorazio on bat egiteko paperak. Bai, zer da kontutan hartu behar dena? Esan duzu usaina dago, testura... Bai, lehenabizi, hau dastaketako fitxa ofiziala da. 8 parametro ditu 4 bistazkoak, hemen ez dago ezer esan beharrek, forma guzia, proporzionatua, ongi egina dagoela, eta gero, behin ebakitzen dugun garaian, begira, ebaki behar da, gaztari eta erabartzaio horrela zati bat. Lagun, bai. Bai, forma ere baloratu egiten da. Bai. Ez du izan behar... Forma azala... Bai. Begira, hau da, atare behar zaiona gaztari osoa daun garean, sekula ez moztu erditik, eta hau berriz frigon sartu, babestu ongi lehortu ez dadin, filma batekin edo zerbaitekin, eta honi itxoin bere temperatura hartu arte. Orduan, forma eta neurriak ikusi ditugu ona daudela. Gero, bai garrantzitsua da, barrutik hau bezala egotea. Azala, mia egotea, txukuna, ez oso iluna, proporzionatua, ongi, eta
begiak baditu, baina oso ongi banatuak eta die begi mekanikoak, egitako begi onak dauzke. Bueno, orduan zer egiten dugu, bere temperatura ailegatzen den garaien. Eta hori nola jakin dezakegu? Bueno, begira, frigotik ateratzen dugularik olako zati bat, hau mate izaten da, ez du dizdirarik. Bueno, hemen utziko dugu hau, eta hemendik ordu terdi gutxi gora bera, hau dizdiratsu jarriko da. Orduan egongo da, 18 gradutan. Zergatik, gero izardi kantxo batzuk bezala ateratzen bat zaizkio, orduan pasatu da temperaturatik. Gehiegi beroatu da dago. Hau, dizdiratsu jartzen delarik, orduan dago ongi. Jateko moduan. Kentzen diogu azala, baztarreko azala, eta gero, egiten ditugu horrela 6-8 milimetroko kuña. Eskerrik asko. Bueno, orduan, hau hartu behar dugula, eta zati hauk ez egin 8 baino handiagoak. Laurdenekoak handiegia dire. Beti dena, hola, gaztan berdinak egingo ditu, baino 8 baino handiagoa ez egin hau. Bueno, orduan, lau parametro hauek die oso importantiak. Bistaz, ikusi dugu dena ongi dagoela. Eta usaina iristen da ere. Hausten dugu horrela, eta puskatutako, hautsitako bi zati horiek, aurpegi horiek jartzen ditugu zurretako zulan parean. Orduan, egiten dugu, haize hartu, motz-motzean, baino segido, orduan, zer ezagutu behar dugu, esne evoluzionatua, zengatik honek, sentakuzan bat badu eta fermentazio txiki bat egin du, baina garbia. Hemen ez dago inongo produktu kimiko edo okoiloko edo, da garbia. Orduan, hori onartzen badugu, kasu honetan bezala, dago zoragarri, orduan, egiten dugu, algoan sartu, puska bat, hortzakin pixka bat hautsi, eta hor behar dugu pasta fin bat bezala. Hau, desegin egin behar dugu hor dagoan. Orduan, hauan, usaina ebotatzen zuen bezala, garbia da, zapore garbia du, ez da gazia, ez da gozoare, zeratik gozotasuna eta gazia behar du ekilibratua. Orduan, Horeka lortu da. Bai, hoi da, gazia balin badago, sinale gatza gehiegi, eta bestela ez balin badu, hori da beste arazoren balin badago, horien sentitu behar dugu, hau, azukrea bota diote. Bueno, hori ez da ona, hori ekilibratua izan behar du. Orduan, agoan gozoa da, oso gozoa, bai, legun hor, gero, retronasal esaten zaio, zuhorretik barna ere, sumatzen dugu lehen kanpotik usaitu dugun hori, ton hori bera. Bai. Eta inbehar duguna irentzi. Eta irentzten dugun garaien, urrengo ozkain bageino lehen, inbehar dugu analizatu zer goraintzi bialtzen digun. Hori oso interesgarria da. Orduan nolako izan behar du. Usainan eta zaporean hartu dugun modu garbi horiek, eta gainera hor ez agoan, baizik, eztarrian ja sartu dularik luze eta gozo mantendu dadin. Hori da, gazta honen ezaugarriak. Honek, orain balauzka, beste hilabete bat edo beste bi hilabete gehiago, orduan ja, haiek nortasun eta zapore indartsu sendoagoak idoko luzke. Baina
dago garbi eta onona, Bai, Bai, esan dezaket. bai. Eta hori, gure gaztak du holako bikor edo granulosidade fin bat. Gure gazta ez zaizu itxasi behar. Ez hago zapaian, ez hortzen dan, ez hori egin behar du desegin. Hori gure gaztaren berezitasun bada. Eta hori, iresten dugularik, mantendu denbora luzean. Nik jarriko nioke zehadatu bat borobila. Zapore eta dena borobila. Eta bueno, horrelako zenbat gazta dauzkagun momentu honetan kalean. Bai. Eta nola lortzen da horrelako gazta bat? Zein da prozesua? Bueno, prozesua lehendabizi hartaldea ongi kasuin, dana txukun mantendu, dana garbitasuna, esne hori, esne atera ardiari, eta, bueno, ez denbora gehiegi iruki hor gazta egin gabe, gutxieneko, gehieneko esaten dute 72 ordu, baina, bueno, 24-26 orduko gehien, ongi mantendua, gero, gatzagia jarri, eta dauzken zera guziek, parametro guziak ongi bete. Temperatura, pH-a, danak neurtuta oso ongi daude, eta gero sendakuntza egiten duelarik ongi mantendu. Bere temperaturan eta bere zetasunean ongi. Eta gero, begira gauz bat, honi ez zaio botatzen gatza eltzeari botatzen diogun bezala. Hau, gatza ematen zaio gero horrelako piszinatxo batean, ur gaziakin dagoen piszinatxo batean. Zerati, gatza beak oztopo egingo lioke gatzagia hartzekoan, mamitzekoan. Orduan, mamitzen da, pentsatzen da, eta gero sartzen da hori, eta badakite zenbat denbora egon behar duen. Bai gauz bat, komenigarria da jakitea, begira, gure gazta guziak badute zenbaki bat. Gure kotxeak daukan bezala bastidore zenbakia, bueno, hauek badaukate. Zenbaki honen bidez gu badakigu norek egin duen gaztau, zer egunetan eta zenbat gazta egin dituen egun horretan. Honeako eta txarreako, baina trazabilidade osoa. Bai, kontrola eramateko. Oida, jakiteko, egon daiteke arazoren bat, edo esan, zu, nik nahi ditut lote hontako gazta guzian niri gorde. Orduen badakiguz zenbakitera gorde behar ditun. Hori, identifikatu, eta gero, hori, plaka kaseina hori, eta etiketa, eta gero kontraetiketa esaten zaiona holografikoa. Hau, diruaren paper bera da. Eta, bueno, honen bidez, identifikatzen dugu Idiazabal gazta bat dela, eta egitan ongi kontrolatua dagoela alde guzi edo, trazabilitatea, kalitatea eta denak. Idiazabal gazta gainera Euskal Herriko simbolo bat da. Bai, gure ikur bat da. Begira, ni egon naiz 3 egunez gourmet ferian Madrilen, eta, bueno, esan ezaguna dela. Gazta, Idiazabal gazta zegoela, ja jendeak esan ez dela, hori beste gauz bada, baina oso jende gutxi da ezagutzen ez duena, entzun ez duena, ia ez dago inor, horren ez du eskeirik izan dastatzeko, eta, bueno, postu da, han ikusi duen garaien, dastatu zezakela. Arrera, bai, baina, ia, hola, agurra itiko moduan. Bai, oso, bai. Eta, bueno, hau mantendu behar dugu egitan, eta Euskaldun baten dako, Euskal Herriko persona batek, hemen, sari bat egiten badu, saritzen badu gazta bat, ongi geldituko da. Baina saritua hemendik kanpo balin bada,
gauz gutxirekin geldituko zara gazta batekin, gure gazta batekin bezain ongi, Hori nik badakit ongi, tokatu zaidalako, hainbat eta hainbat sari egitea komerzial lanetan ibili naizelako, bai. Gainera, hori Euskal Herrikoa ez bakarrik hemen egiten delako, baizik eta hemengo baliabideekin, jatorrizko izendapena du, bai. Eta ardilatxa da bere simboloa ere. Bai, bueno, izendapen batek, denominazio batek 3 hanka ditu. Bat da lurraldea, eta gure lurraldea ongi definitua dago. Eta jakin ez dagoela 2 lurralde berdinek munduan. Esango dizu, hau bezalako toki bat ikusi dut, bai, zuk horrela ikusiko zuen, baina ez zan berdina. Gero, hemen zer daukagu, ardilatxa. Hemengoa bakarra da, ez dago hemendik kanpo, badu bere iztasunak, horren esnea. Eta esne gordinaz egina, eta hemengo modu batean gure kulturan barnean dagoen gazta bat. Bueno, pues hori hemendik kanpo egin ezinekoa da. Eta, bueno, orduan, eta baloratu, hemendik kanpo sartzen dizut. Esklusiboa da. Bai. Eta prestigioare handia. Bai, hori, azkenean kalidadea da, atzerrian edo kanpoan aitortu izandakoa, eta esaten duzun moduan, bakarrik hemen egin daiteke, ez dago besterik. Bai, hemendik kanpo ez daiteke egin hau. Gazta izango da, bai, de acuerdo, hemen egiten dena, baina Idiazabal gazta ez da izango. Hemen bakarra egin daiteke, eta hortarako gaude konseilukoak hori kontrolpean edukitzeko eta inork egin behar ez duena ez egiteko. Eta gainera, tradiziora lotutako prozesua da, esan duzu, lehendabizi hartaldeak daudela, abeltzaintza lana hor dago. Bai. Eta ere bere garaiak dute animaliek. Bai, hori, lotuak daude, udaberriakin lotuak daude. Orduan, udaberria etorri binolen umetu eta arkumeak kendu behar zaizkie. Eta gero, belar hori eta belar horiek idortu edo lehortu arte, orduen ematen du bekiena, esnerik onena, ardia ongi egoten da, eta ematen duenare bai, eta zainare bai. Eta gero, opor txiki batzuk hartu behar ditu, gero udatzerean, hilabete pare bat edo, oporrak, eta gero ja berriz estali eta umetu behar dire, bai. Hori da gure prozesua. Bai, ardilatxak, urte osoan zehar ematen dute esnea? Ez, hori esan dut, demoraldikoa da, eta beren demoraldia da, gutxi gora bera, urtean lehendabizikotik, urterdia, uztaila, abuztua, segun eta noiz erditu diren, modu hortara. Ez dela bakarrik esne honena, baizik eta ez dutela beti urte osoan zehar ematen, baizik eta hori. Ez, bueno, jakin behar dugu, kanpoko egoerari lotuak daudela, horregatik da gure lurraldea eta gure klima, noiz eman behar dute udaberrian, belar ona eta goxoa dagoelarik, eta gero berriz indar hartu beste demoraldi bat hasteko, bai. Orduan, orain hori, zuen sasoia hasi da edo hasiko da ofizialki bihar Napardin? Bai, hori nahi dugu, behintzat adierazi, gaztak hor daudela kalean eta dastatu egin behar ditugula. Eta jende asko egongo da hor irrikitan, ez? Gerturatu egin zaizue jendea? Bai, talde eder bat elkartzen gara, gero komunikabideak dudario ez, zu bezala komunikabideak ere oihartzuna ematen diozue, eta jendeak mugitu daiela, eta badakigu gure gaztak eta gure inguruko gauzak erosten baditugu, eta dastatu inguruko bizia mantendu egiten dugula. Mendialdeko abeltzantza eta nekatzaritza mantendu beharra dugu, eta nork mantendu behar dugu, guk, hori dudari gabe. Arriskuan dagoen bizimodua dela esan daiteke, ez?
Bai, bueno, Europa guzian arazo handia dago, eta hemen gutxiena gainera, hemen erleboa, hemen dago Europan altuena, baino, hala ere, nahiko problema dago, eta, bueno, Frantzian ere esaten dute arazo handia daudela. Hemen, artzain eta gaztagile gazte asko ari dire sartzen, eta berriz ere badakigu badaola beste talde bat. Joan den urtean uharterakien artzain egunean bederatzi gaztagile, gazteak gainera omendu genu zen, hau erabakizutelako bizimodurei eta lan hori hartzea. Eta, bueno, baina, gu danok mantendu behar dugu eta lagundu behar dugu hauek erosten eta dastatzen. Eta gero, aldundiak eta beharko luteke lehendabiziko 2 urtetan mutil bat, neskak ere badire hasi direnak nahiko gazteak, eta lehendabiziko 2 urtetan lagundu behar zaie, adiketa dana prozesu guzia, makinario guzia movimenduan jarri arte. Bai, esan bezala ez delako egun batetik bestera egiten den zerbait, baizik eta urte osoko lana da. Bai, urte osoan hartaldea mantendu behar da, bai, eta gero, zuk hartzen duzu gaur hartalde bat, mantendu behar duzu, gero umetu gaztea egin eta saltzen hasterako, 2 urte joaten zaizkizu, hor lagundu egin behar zaie gero aurrera atera daitezen. Eta, bueno, espero dugu hori egitea. Nabari du Europar komunitatetik eta gobernuak ere, pixka bat, kontzientziatzen ari direla, beharrezkoa dela hau mantentzea, bestela, egun batez, kalekumea bakarrik geldituko gara. Bai, tokiko ekonomia delako, baina gainera tradizioa. Hemengo izaera azkenean, hemengo... Bai, gure ikur bat da, eta, bueno, hartalde bakoitzaren onduan, badao lanpostu bat edo bi, eta hartaldea eta gaztandegia balin badao, beste 2 lanpostu fijoa die. Eta horiek ez dute hemendik alde egingo, horiek ez dira deslokalizatuko orain esaten den bezala. Lurraldeari lotua daudelako eta izendapena ere lurraldeari lotu delako. Gure izendapena ez daiteke hemendik kanpo eraman. Bai, jatorrizkoa da. Bai. Hemen atzekaldean fitxa hauek banatuko dira bihar, pentsatzen dut, biharko hitzorduan. Joaten garan toki guzietara banatzen ditugu fitxak, jendeak beti esan dugu, eta fitxa hauek etxera eraman zerati, ez bakarrik gazta, hainbeste produktuaren dako balio dute. Hor marka jarria dauden parametro horiek jaki gehienen dako balio dute, hori dudarik gabe. Eta gardentasun osoz azaltzen da dena nolakoa den ganadua, lurraldea, esne... Bai, azkenean zein den prozesu, zer dagoen atzean? Bai, eta gainera hori prozesuan, gazta egiteko prozesuan temperatura daiteke 18 gradutik pasa. Horrek zer esarei du, lurraldeak, belarrak, janak, abereak beak ematen dion zapore edo bereiztasun hori mantentzen dela garbi. Hau, pasteurizatu edo egingo baino, edo termizatuko baino, galduko luzke bere nortasunak eta jarri beharko bainoko zerbait, beste, ezagik zer, baino beste nortasun bat ez. Hau, gatzagia, alden guzietan Axuriaren gatzagia berarekin, eta hemen ez dago besterik. Orduan, gazta bakoitzak dauka bere lurraldeko olako erdeaz matizez esaten zaio, bereiztasun horiek mantentzen ditu. Bai, dagoena da zuen bihotza hor jartzen duela, le ponemos corazón, bihotza jartzen. Dudarik gabe. Zuen lana, bai, eta hartzainak, gaztagileak, eta hau bultzatzen ari garenak, dudarik gabe. Hori da. Eta orduan, orain ze nolako sasoia izango da orain hasi egin dena?
Bueno, orain saltzen ari dire ongi, hasi dire saltzen, gero feriak ere hasten dire, momentu honetan, atzo izan zen feri bat Idiazabalen, eta bar, Uharten Artzaien egunean, Ordizin, hainbesteko tokitan, eta, bueno, lehiaketak ere bai, pixka bat hor, mormo pixka bat jartzeko gauzari, eta, ongi. Joan den urtean, egin di gure izendapenak babestuta, egin dire 9 milioi litro esne inguru prozesatu dire. Eta horietatik atera die 1.300.000 eta 56.000 kilo, 356 tona gaztak. Orduan horiek, saldu egin behar dire eta kamarak ustu hurrengo denboraldia sartzeko. Baina saldu egiten dira. Bai, orain arte ongi ari dire saltzen, eta, bueno, pentsatzen dut, dator hurrengo denboraldia ere baikorra izango dela, ona izango dela. Motibatuta kasi zarete behintzat, orain Madrilen jasotako iritzi horiekin, ez? Bai, oso garrantzia handikoa dira jakitea mendikanpo orduan, inalakin behar ditugu mendikanpo ere zabaltzea eta saltzea. Argi gelditu dela ez duzuela beharrik aski ezaguna delako, baina beti ongi etortzen da. Egonen behar du, dudarik gabe jende guziak ezagutzen du, eta hor dastatu zutenak, naiz, kasu honetan ekarri dugu kehetu gabekoa, baina badakizue, gazta kehetuak ere oso garrantzia handia duela gure izan depenean, eta hor eramaten ginu zen gazta kehetua eta kehetu gabea, eta biak daude oso ongi onartuak eta hori prestigio eta izen on batekin, dudarik gabe. Zorte hon sasoi berri honekin ere, ez dakit gelditu den zerbait nabarmendu beharrekoa? Ez, bakarrik entzule eta ikusle guzia animatu, gure inguruko gaztak dastatu, erosi, eta horrela lagunduko diogu hor mendian, urte guzien mendian dabilen jende horiei. Eta berriz ere esan, hemendik kanpo joan behar delarik, hemengo gauzik bereziena eta hobeki baloratuena gazta bat dela. Hori dudarik gabe, Bai. Hor gelditzen da, eta gainera nik esan dezaket oso ona dagoela. Hau ezelakoa eraman daiteke nora nahi. Bai. Eta gainera, dago hain garbia, hainen ongi prestatua gaztau, honek iraungo du, hilabete bat, 2, 3, 5, 6, eta datorren urtean gaztau ongi mantentzen badugu, egongo da zoragarri. Horrekin geldituko gara. Orduan, bihar dana ongi ateratzen zaigon. Segurazki baiet. Urrengor arte. Inalakin gode ditugu. Ederki. Venga. Aio. Agur, bihar arte. Bai. Programarekin bukatzeko artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu. Gaurkoan Sarasate pasalekuan ikusgai dagoen erakusketa bat ekartzen dizuegu. Indiako Anantapurreko eskualdean bizi diren landa eremuetako emakumeen egoera irudikatzen da bertan. Eta esan bezala horrekin amaituko dugu, beraz, arratsalde ona pasa, gau ona pasa ere, eta bihar egongo gara berriro ere. Eskerrik asko Salva Telebista aukeratu izanagatik. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.